Baduzu herrian antolatzen diren kultura ekitaldietara joateko ohiturarik? Bueno, ni justo Olarako jai batzordean sartu naiz aurten, eta basikamente kultura ekitaldian hori bakarrik, osea, ez dako tinungo itxurari fateko beste inoa, Eta zergatik ez zara animatzen olakoetan kontzertuak antolatzen direnean edo beste antolatzen denean batzuetan gerturatzeko? Esan motzut ez dakit, igual da gauza proba emiakoenena baita, baina ez dakot ohitura askorik, baina esan motzut ez dakit, proba emiakoenena esan motzut. Noixian behin bai. Eta nolakoetara joaten zara? Pitxuma jareta dakot, baina askotan zinera fan izan naiz. Gero, betiko auzoko gaixetara, jai ofizialak, herri mailan be, betiko gaixea korpusa edo lakoak, kontzertun bat noixian behin, eta nola. Bai, zineklubera, eta gero zela da, Dukeko parkian iten dia zen oina asteazkenero musika, baina bestela, ganbara eta alako musika ekitaldia be guzti egin xat. Oraintxe bertan ez naiz hemen bizi, baina lehen batxiergoan eta neonean bai, orokorrean bai. Nolakoetara batez ere? Adibidez kontzertuak, oinatiko gaixetako kontzertutara bai, eta txorimaluak ez dakit kultura egitela izan dira, baina bai, txikinen. Bai, orokorrean badakot itxura. Eta nolakoetara batez ere? Ez dakit, orokorrean danetara, gisa oinatik nauzoko gaixekin eta dakola kultura ekitaldi nahiko txo, gero kulturetxan antolatu izan dian gauzetara befan izan naiz, orokorrean ez dakit, orokorrean kulturakin lotuta duzen gauzanak aldotena bintzen fan egin naiz. Ixa esan ez da naiz sola asko fateko ala ikendian horako planeta ixa esan. Eta zergatik ez zara joaten? Beste opzio batzuk akotelako adiez, jatia gimnasiora eta beste hobi batzuk ixa esan, hori da. Uste duzu nahikoa kultura ekitaldi antolatzen direla zure herrian? Nik uste baietz, gaina oinati da herri bat beti dagoena aldanetatik mugimentua eta hola, kontzertuak antolaketako eta autobusak antolaketako, beste herri batzuk bateko eta hola, eta beti mugimentu asko ikusten dut nibentzat, eta hori baina nien naizela baten asko. Osea, baten bat pertsona enterauta dagoenean, nik uste dut mugimentu asko lekela. Nik uste dut baietz, bai. Batzutan inkluso bik koinzidiu eta jakin bez batea bestea fan. Bueno, ez dago geizki, hombre, geixauin leki, baina ondo. Bai, nik uste baietz, gainera oin udan gutxi gora bera astebururo auzo bateko jaixak diala eta beti egoten da zerbait antolatuta. Bai, inkluso batzutan larrei, ere aukeratu inbiozulako zeinetara fan, baina uste dut oinatik ez dagoela gabeziarik horreriako gizionez. Ez da geik, ixa esan nago jarrikia, baina zangoneke batzuk iken diala. Nointela gutxi kultura diferentieri eta indiako uste oso egon zela plazan eta hori eta bixa esan bastante iken diala uste dut, baina nene seguro. Eta joaten zara zure herritik kanpora antolatzen diren kultura ekitaldietara, hau da, kontzertuetara eta beste? Nik, ez dago dela ohitura hundirik dagoela, enaiz oso salia baita kontzertuan, gehiago bat normalian hemen gure inguruan, apun kontzertuak eta hola goten dira, baina ni normalian enaiz faten olako kontzertu dara. Bai, eixo esan motzut, justo juerriakin lotuta dauelako, beste herri batzutara jueran kuadriakoak egin eta hola, bai. Baina kultura ekitaldi jara hola antolatuta eta hola, nire kuadrian nire inguruan bai, baina ni askorik ez eixo esan motzut. Baita, igual kontzertuak geixen bat edo beste herriko jai batzuk, holako gauzak. Oso gutxi. Marioneta Bergaran, hori antzerkia Ibarren, baina ez asko ez, nahikoa. Egia esan asko ez, baina noiz baitika adibidez Bilboko jaixetan eda bai faten naiz, udan. Orokorrean gehixen bat Bilbon eta hola amizien izilako eta egisa ondoko herrixetan zeo oso interesantia bat dauen mobiten garela. Keba, hori ez, egisa zen ez, nez asko fateko. Hizkuntzari ze garrantzia ematen diozu kultura ekitaldi batera joan ala ez erabakitzeko orduan? Hizkuntzari gehixen bat gure entornoan euskara izatea, beste inungo rekisitorik ez beteteko. Bakarrik euskara izatea eta
eta jazta. Importantzia hundiri betxaten muten, igual. Igual euskaraz dianak bezaiaketan nahi izuz, horretia faten, baina ez dakit, orokoren ez asko fijaiten egitxe esan. Musika denez, horrez dago hizkuntza berezirik, baina bezala bai, nahiago dute euskaraz da hobeto. Niri pertsonalki kontzertuak, musika eta olakoak ingelesez entzuten dut, baina edozein hizkuntzetan adut entzun. Baina beti ondo egoten da euskerak errepresentazioa apur bat eukitia, olako gauzetan. Eguneko eguna euskeraz konsumitzea gustatzen txan niri, normalen erderaz edo, espainolez edo inglesez enez faten, eta netako hizkuntzia importantiena, euskerazko ekitaldiak babesten txut eta horretara faten ez. Hizkuntzia? Hori bai importantzia bastante importantia. Euskarazkoa baldin badia bastante hobeto izan, ze temengo kulturia eta hemengo kulturiari garrantzia mumitxakola ez, eta hemengo euskeria, hemengo ohiturak eta importantia mutin xabintzat euskaraz izaten badia, hori bai.